Gaur sarreran aurreratu dugun moduan, Diana Arboniesekin egoteko aukera dugu. La Cafeteratik etorri da, aurpegi ezagun bat da, eta esan bezala, orain zertan dabiltzaten azalduko digu. Arratsalde on, Diana. Arratsalde on, Ainhoa, zer moduz? Ongi, hemen entzuteko prest. Zu zer moduz zaude? Pues beti bezala lan egiten, así que ez daukagu kexarik, eta hori, hemendik eta hortik. Bueno, irailean hemen egon zinen azkenengo aldia izan zen, ezta? Bai. Eta urtarrilera arte kurtso batzuk egingo zenituztela azaldu zenuen. Bai, uste dut itzen genuela, lehengo urtean hasi behar ginela beste espazio edo beste lekuetan lan egiten, eta esperientzia nahiko ona izan da. Egon gara Zibiboxen, Iturraman eta Mendillorrin, atera dira taldeak, jende oso jatorrarekin egiten ari gara lan, eta hori urtarrilean bukatzen zen lehenengo 4 hilabetea, eta orain hasi da bigarrena, eta jendea errepikatzen du, hasi que gure partetik oso ongi. Egon gara ere lan egiten aula begiran, Sarrigunenen, eta berdin, lehendabiziko aldia zen, eta oso harreman onak izan ditugu jendearekin, eta hor gabiltza lan egiten. Eta zeri buruzko kurtsoak izan ziren? Pues beti bezala, hori arte plastikotako tailerrak eta kurtsoak dira, ez dira inoiz bereziki marrazketako kurtsoak edo eskulanetako kurtsoak, baizik eta gure eskaintza da askoz ere irekiagoa, eta egiten duguna da aurrekin hitz egin. Aurrekin hitz egin eta batzutan egiten dugu marrazketa, buztina, txontxongiloak, pixka bat nahi duten araberean. Aurrei zuzendutako kurtsoak. Bai, 5 urtetatik 11 urtetaraino edo horrela. Helduentzat ere eskaintzen ditugu gauzak eta ekintzak, baina oso zaila da helduekin lan egitea, edo gure esperientzia horrelakoa da. Zaila zeren azkenean ordutegiekin eta inoiz ez duzu ordu onarekin ematen eta beti daude arazoak. Normalean, asteburuetako kurtsoak dira edo astean zehar egiten da? Astean zehar eta baita ere asteburuetan. Asteburuetan adibidez, hori larunbatak goizetan, gaude Iturramako Zibiboxean, eta ere egiten ditugun edo antolatzen ditugun ekintzak asteburuetarako, dira, adibidez, imaginatu, egoten dela, ez dakit herri batean, kale azoka bat. Orduan gu joaten gara gure postutxoarekin, esate baterako, eta eskaintzen ditugu tailer express deitzen duguna, dela 2 euro, 5 euro, eta egiten dute bere eskulanak aurrak gurasoak dauden bitartean, ardo bat hartzen edo zerbait ikusten, eta horrela dira gure asteburuak. Eskaintza anitza Bai. Eta jendeak errepikatzen du edo jende berri apuntatzen da edo denetarik? Kursoetan pixka bat denetarik, baina oso pozik gaude zeren jendea errepikatzen du, eta hori, gure, ez dakit nola esan, gure inpresioa da zerbait ongi egiten ari garela, orduan oso lasai gaude. Eta kurtso hauek behin bukatuta, zenolako ebaluaketa egin dezakezu? Nire esperientzia beti da oso ona. Nik La Cafeteran lan egin baino lehen, egiten nuen lan ofizina batean, lan oso inpertsonala, oso badakizu, mugitu paperak emendikara, eta orain nola nago beti jendearekin lan egiten, aurrekin, gurasoekin, gainera, gu prestatzen ditugun eta eskaintzen ditugun ekintzak eta kurtsoak, oso ez dakit nola esango nizuke, ez dira matematikako klaseak, orduan etortzen diren aurrak, badakite zertara etortzen diren, eta badaukatez burua egiten ari garen gauzetan jarrita. Orduan oso, ez dakit nola esan, oso interesgarria eta oso... Bai, polita azkenean. Polita, bai, ez dago beste hitza, bai, polita. Eta gainera kurtsoetaz aparte ere gauza gehiago egiten dituzu, ez? Bai, gaur adibidez ekarri dizuet hori aurkezteko parte hartu dugun azkenengo proiektua, izan dela liburu hau, liburu kolektibo bat, Ziraukiko emakumeen harremanak pixka bat aztertzeko eta nola izan den bere bizitza jasotzeko. Nafarroako Berdintasunerako Institutuak lagunduta dago, asistentzia teknika Ekualaren bitartez egin da, Ekuala aholkularitza soziala bat da,
Eta, bueno, beste gauzen artean egiten duena da, pues hori, asoziazio bat edo elkarte bat jasotzen duenean diru laguntza bat, pues pizka bat antolatu non jarri dezakete diru hori. Ez, orduan, aldi hontan proposatu zitzaien emakumei liburu hau egitea, eta egin duguna da, pues hori, anekdotak, argazkiak eta istorio arruntak jaso. Herriko emakumeenak. Herriko emakumeenak, bai. Emakume, bueno, nik beti esaten dut amona. Batzutan bronka esaten didate ez delako esan behar amona, baina niretzat dira amonak. Dira, pues hori, 70 edo 80 urte dituztela, ez? Eta ni joan naiz etxe emakumeekin hitz egitera, grabatzen, pues hori, ez da izan inoiz elkarrizketa bat. Izan da, pues hori, bi emakume elkarrekin hitz egiten, gero, pues hori, ni jaso ditut pieza txikiak eta hemen daude guztiak. Ze polita. Orduan, pues hori, hitz egin dute, pues pizka bat denetari buruz, nola ziren herriko festak, pues hori, orain dela 50 urte, edo nola ziren gizonezkoekin harremanak, edo elizarekin harremanak, eta gauza horiek. Eta proiektu interesgarria izan da, bai. Eta parte hartze handia eman alda? Nola barkatu? Herriko emakume guztiak hartu dute parte? Ez, begira, ez dakit oraintxe bertan esakto zenbat biztanle dituen Zirauki, baina, bueno, egongo da 600 biztanle horri buruz. Antolakuntza izan da Sanbil elkartearen bitartez. Sanbil elkartea da Ziraukiko emakumeen elkartea. Hor daude 80 bazkide, gutxi gora bera, eta parte hartu dute 40 edo halako zerbait. Baina, bueno, gu badaukagu esperientziare hori proiektu partizipatibo eta gauza kolektiboetan, eta ez da oso erraza, Orduan, lortu 40 elkarrizketa izan da pasada bat. Eta adintartea zabala? Adintartea, bueno, badaude ere neska gazte batzuk, baina bereziki zentratu gara, pues hori, amonen bizitzetan. Pues hori, nola bilatzen zuten emakumentzat espazioak edo nola zen bere bizitza, ez? Bai, azkenean ez jartzeko, bai, eta gero hori esaten den bezala, batzutan ez da oso ongi ulertzen, baina hori kontatu ez den historia berreskuratzea. Gauza arraroa dirudi, baina azkenean gauza oso erraza da, ez? Beti liburuetan jasotzen ditugun informazioak eta gauzak dira, pues hori, ez? Joan ginen guda batera, irabazi genuen, ezak zer. Bueno, pues hemen daude emakume batzuk joan ziren Frantziara, pues hori lan egitera, historio oso bereziak eta gauza gogorrak eta gauza oso farregarriak ere, ez? Imaginatu, pues hori, 80 urte, orain 80 urte dituen emakume bat, 20 urtekin trena bat hartzen, agertzen zen hor Burdeosen eta orain, esaten didate hemen lana dagoela, baina lana bilatu behar da, eta nola ez duzu inor ezagutzen, halako historioak jaso ditugu. Gero gu adibidez ere aipatu duzu. Bai, azkenean, pizka bat denetarik hitz egin dute, badago ere beste emakume bat Auschwitzen hil zela, Ziraukikoa. Orduan, bai, azkenean, bueno, eta oso kuriosoa izan da, claro, proiektua azaldu genuenean, claro, emakumeak esaten zuten, eske nire bizitza oso arrunta da, nik ez ditut historioak, ez ditut behar bada argazkiren bat, azkenean ni joaten nintzen bere etxera, eta hasten ginen hor pizka bat horrela, eta historio oso kurioso eta oso bereziak atera dira. Azkenean herri txiki batean, jende gutxiago Iruñan, ez dakit. Iruñan egiteko ez dakit nola moldatuko ginen, baina herri txiki batean izan da movida. Zeren izan da horrela, azkenean, bueno, pizka bat helburua kontatu ez den historia kontatzea zen, baina baita ere emakumeen artean harremanak pizka bat dinamizatzea ere. Azkenean elkartean belaunaldi ezberdinetako emakumeak daude, eta azkenean prestatzen ditute kurtsoak edo aktibitateak, ekskursioak, baina beti ez, apuntatzen baldin badira oso helduak direnak, ja gazteak ez dira apuntatzen. Gazteentzat zerbait aurkezten baldin baduzu, ja besteak. Orduan, bueno, izan da neurri bat, pizka bat, hori harremanak berpizteko. Eta orduan, claro, herrian izan da txaskarrillo
txaskarrillo handia, eta gero gainera, pues hori, azkenean badago ere galeria bat, ez, argazki pilo batekin, eta orduan, pues hor daude guztiak. Ai, la no sé cuántas, eta orduan, pues bueno, gauza oso polita izan da, bai. Eta ziraukarrak deitzen da. Bai, ziraukarrak. Eta adibidez, bueno, ez daki kontatu aldezakezun, baina Auschwitzeko emakumea nola bukatu zuenan? Hilda. Bai, baina nola llegatu zen? Nola bukatu, bai, barkatu. Pues emakume hau joan zen Parisera, lan egitera, agertu zen Parisen, Frantzian, hor eskondu zen, eta, bueno, pues, azkenean harrapatu zituzten, eta, pues, ez dakit bereziki, nik uste dut lehendabizi hil zutela senarra, eta gero berari, pues, hori sartu zuten kamioi batean, eta agertu zen hor Auschwitzen. Eta Frantzian lanagatik edo exilio guda? Lanagatik, bai. Ba, ze historioak, Bai. Hombre, ni proposatu zidatenean egitea hau, esaten nuen, bueno, pues ia ze historioak ateratzen diren, baina, klaro, nik ez nuen pentsatzen ere halako historioak egongo zirela. Eta, bueno, dena den, herriko emakume asko, ez duten emakume hau ezagutzen, eta ez ekiten bere historioari buruz. Bai, azkenean gazte joan baldin bazen. Claro. Eta liburu kolektiboa. Kolektiboa zergaitik guzti, pertsona asko... Liburu kolektiboa deitzen diogu, pues, kolektibitatean egin delako, hau da, nik ez naiz idazlea. Ni diseinadore grafikoa naiz. Gero beste gauza pilo bat egiten ditut, baina nik ez naiz idazlea. Orduan, nik egin dudana da entrevista hauek jasotzea, grabatzea, eta hemen liburuan jartzea, hori jatorrizko hizkera mantentzen eta guzti. Hau da, nola hitz egiten duzuzuk, hemen dago tal kual. Eta ez dakit nola nik joan honekin. Bai, azkenean ondarea dela, ez, memoria... Bai, hori, emakumeen etxeetan egoteko, eta hori ez, ez dakit... Bai, herriarentzat dela. Herriarentzat, bai. Hau da, nik ezakit ziraukiz kanpo ze interesa izango zuen hau. Hombre, nahiko interesgarria ematen du, Interesa proiektua bezala, interesgarria proiektua bezala. Hau egin dezakegu herri guztietan. Baina hori, ezakit. Bai, ez dela saltzen ez da. Ez da saltzen, azkenean diru laguntzarekin finantziatzen da, hori, osatzea liburua, imprimitzea guzti. Orduan azkenean hori, ez da zerbait negozioa egiteko edo diru ateratzeko, ez da beste gauza bat. Bai, ari ginen hitz egiten barkatu, zergatik den kolektiboa. Kolektiboa dela, zergatik nik ez naiz idazlea, nik ez naiz joan ez dakit testimonioak hartzera eta gero asmatu dut istorio bat, ez. Azkenean egin duguna da guztion artean proiektua osatu, nola, pues, Niebesek ekartzen zituen argazki batzuk, Marijosek ekartzen zituen aintzinako publizitate batzuk edo dendaren argazki batzuk, besteak kontatzen zizun bere senarraren historioa ez dakit non. Orduan kolektiboa da, horregatik azkenean nik egin dudana da puzle bat, hartu gauzatxoak eta forma eman liburuan. Hori izan da nire lana. Eta gero distribuzioa nola eginda, liburua behin eginda? Liburua behin eginda, ez dugu ezer egin, zeren saldu dira momentuan. Ari garena hitz egiten azkenean, hori 600 biztanle baldin badaude, atera ditugun ikuste dut 200 ale, alako zerbait, eta eske saltzen dira momentuan, zeren, klaro, herriko jendean nahi du liburu hau. Azkenean herri txiki batean alako zerbait pasatzen denean, badakizu guztiok nahi dute. Orduan, diru laguntza ere da dena, eta ezin ditugu atera, 5.000 ejemplar, ez dakit. Orduan ez dira gehiago egingo. Ez dira gehiago egingo. Nik ezakit behar bada Sanbiletik eskatzen baldin badituzte, behar bada aterako dute beste edizio txiki bat, baina oraingoz, ez. Eta agian liburutegiren batean, liburutegi publikoren batean? Bai, nik uste dut baietzeren nola dago ere, hori, Nafarroako gobernuarekin harremanetan eta nik uste dut liburutegi batzuetan egongo dela. Ziraukiko liburutegian bai, hori, seguro. Eta liburu kolektibo bat egiten duzuen lehendabiziko aldia izan alda? Bai.
Egia esan da, bai, ni pertsonalean bai, parte hartu dut beste proiektuetan, baina ez modu hontan. Azkenean, pues hori, nik egon naiz etxe, pues hori, ni agertzen zen etxe batean, eta zegoen hor emakumea piperrak garbitzen, eta hor egon naiz berarekin, eta gero ematen zidan taper bat piper batzuekin, beste etxe batean, pues hori, pues sagarrak ezagitalako gauzak, eta horrela sakonki, lehen da bizeko aldia izan da, bai. Eta esperientzia ona. Oso ona, bai. Niri gainera amonak asko gustatzen zaizkit, nire amonarekin oso harreman berezia izan dut, eta beti interesgarriak iruditzen zaizkit bere bizitzako gauzak, eta gainera hori gauza arruntak. Hori, behar bada garrantzitsuak iruditzen ez diren gauzak, baina azkenean, hori. Bai, bizipenak dira. Bizipenak, hori da. Denetarik ikasten da. Hori da, bai. Eta, bueno, orduan 2018a nahiko ongi hasi duzue. Bai, beti bezala, hori ikusten duzun bezala, egiten ditugu eta jarrak egiten ditugu gauza pilo bat. Batzutan esaten didatenean edo galetzen didatenean eta la krafeteran zehazki zer egiten duzuten. Oraindik ari naiz pentsatzen zertan ari garen. Ez, baina, bueno, guri gustatzen zaiguna da aukera izatea, sormen munduan eta mundu honen inguruan gauza pilo bat egitea. Azkenean, adibidez, ni ikasketak egin nituen arte eskolan, orduan arte plastikotako mundua ja badakigu soberan, eta gero diseinu grafikoarekin ere, hori proiektu hauetan edo beste lanetan egitea lan hori aukera daukat, orduan lehen esaten dizuen bezala, nire hilabeteak eta nire egunak oso ezberdinak dira bere artean. Ez aspertzeko. Hori da. Eta adibidez proiektu hau nola sortu zen? Nola jarri ziren zuekin harremanetan edo? Begira, hori, Sanbil elkarteak jasotzen du diru laguntza bat, Nafar gobernuak hori emana, eta orduan jartzen dira harremanetan ekualarekin. Ekuala hori esan dugun bezala aholkularitza soziala bat da, eta beste gauzen artean hori egiten duena da, norbaitek jasotzen duen edo elkarte bat jasotzen duenean diru laguntza bat, hori antolatzea pixka bat zer egin dezakegu. Egin dezakegu, ez dakit, marrazketa kurtso bat, edo txarla batzuk, ez dakit, aintzinako emakumeen gauzak aztertzeko, ez dakit, aldi hontan asmatu zutena izan zen liburu kolektibo hau egitea. Nik La Krafetera, Ekuala enpresako kolaboratzailea da, eta ni beraien lan askotan lan egiten dut lan. Orduan, pentsatu zuten La Krafeteran egiteko lan hau, edo ez egiteko zenen, evidentemente nik ez dut guztia egin, baina hori asistentzia teknikoan parte hartzeko, eta gero hori diseinatu dugu, maketatu dugu liburua, eta hori. Eta, nola aurre ikusten duzue orain etorriko diren proiektuak edo urtea? Hombre, ni beti esaten dut ongi zeren, beti badaukat konfidantza etortzen diren gauzetan. Hori badaukagu astean zehar eta asteburuetan gauza finkoak, hitz egin ditugun kursoak eta tailerrak, eta gero egun guztietan pasatzen dira gauzak, ez? Edo, folleto bat maketatzea, ez dakit nongo udaletxerako, edo deitzen dizute, hori, aste santuko oporretan nola horrak dauden festetan, beti adibidez egiten dugun lan uarten, beste elkarte batekin, hori, antolatzen ditugu arratsaldeetarako zenbait ekintza eta jokuak. Eta orduan, orain dator aste santua, gero ja udan pentsatzen, dirudiela dagoela oso urrun, baina ja daukagu eskinaren bueltan. Orduan ja, hori, etorkizunean pentsatzen beti. Ia martxoan gaude dagoeneko. San Ferminetan, ja. Bai. San Ferminetan zerbait egiten alduzue? Hondartzara joan, niri ez zaizkit San Ferminak gustatzen, eta dira oporrak. Hemendik alde egiteko. Ikasturtean orduan egiten dituzue gauzak? Bai, gero udan noizbaitean parte hartzen dugu ere beste proiektuetan, adibidez, ni pertsonalean pasaden udan egon naiz ere Ekualaren bitartez, Iruñako udaletxeko kanpaldietan parte hartzen. Orduan, uda beti da zerbait
ez dakizula inoiz ze pasatu behar den gurekin. Baina ni beti badaukat konfiantza handia etortzen diren gauzetan. Bai, eta nahiko emaitza onak Bai, ateratzen dira. oraingoz ongi joaten zaigu, así que ez dugu lan egiteko modu aldatuko. Nola izan dezakegu egiten dituzuen gauza guztien berri? Facebooken bitartez, badaukagu ere web horria, edo webgunea, baina, azkenean ezin duzu guztia aktualizatu eta orduan Facebooken bitartez edo Instagramen bitartez La Cafetera izeneko perfila daukagu eta hor sartzen ditugu, egiten ditugun eskaintza guztiak, argazkiak, kursoko argazkiak, egiten ditugun gauzen argazkiak eta hor dago informazio guztia. Eta baita kontaktua ere. Bai. Ba, primeran, Diana. Ba, Nahi duzuna arte. bai, baita zu ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Hurrengora arte.